Planeta globalizatu eta gero eta berdinago honetan, Mongolia da zaldi baten gainean inolako mugarik gabe ibiltzeko herrialde bakanetakoa. Eta bostean, Milak eta biok Mongoliako iparraldera joan ginen. Txuka itzultzaileak eta taxagitariak lagunduta. Hosbol lakutik Ulan mendietara. Hau da, ekialdeko taigara. Orain elurren hartzaileak ezagutzera. Txahatanak ezagutzera, hain zuzen. 18 urte geroago, 2023an berriro itzuli gara Mongoliako iparraldera. Darhat eta Txatan familiak berriz bizitatzera, baina oraingoan gure bi alabekin, Usuerekin 12 urte eta Garazirekin 9 urte. Bi eta 3 kapituluetan kontatu genizuen bezala, 2023ko abuztuaren 5ean hasi genuen gure zaldizko zeharkaldia Hatkal herrian. 3 egun behar izan genituen lakuko hortzetik Jiglejin izeneko ordoki txikire iristeko, eta beste 2 egun Koridok Saridag eta Baian mendien arteko pasabidea zeharkatuz, Darhat depresioan dagoen 2 herrietako batera heltzeko, Rentxinkunera hain zuzen. Guztira, 125 kilometro egin genituen, bataz beste 25 kilometro eguneko. Rentxinkunen ustekabean, 2005ko bidaiako gure gida izan zen Daxarekin eta bere emazte Binbarekin berriz elkartu ginen. Haien etxean hartu gintuzten eta une atseginak partekatu genituen, bidaia ahaztezin hura gogoratuz. Rentxinkunen gainera, hurrengo 6 egunetarako janaria hartu genuen. Espedizioaren 6. egunean, Rentxinkun utzi eta iparralderantz abiatu ginen, Darhat sakonune zabalak osatzen duen estepa zabalean zehar. 7. egunean, Urmael, Turba eta Ibai artean jarraituko dugu, Saian mendien oinarrira eta bertako baso boreal lodi eta ezera iritsi arte. Mendiobek Txahatan artzain nomaden bizileku dira. Antzina, Darhat depresioan inguruko mendietako glaziarrek elikatutako laku handi bat zegoen. Hego-mendebaldean Koridok Saridag mendiak daude, ekialdean Baian mendiak, iparraldean Saian mendiak, eta mendebaldean Ulan mendiak. Gaur egun, sakonunea 160 kilometrotan edatzen da, eta 40 kilometrotako zabalera du, 4.000 kilometro karratuko eremua hartuz. Espedizioaren 6. eguna eguzkitsu esnatu da. Daxa eta Binba agurtu ditugu, oraindik hunkituta. Rentxinjumeko kaleetan barren abiatu gara, herriaren iparralderantz. Gasolindegi ondotik pasa eta poliki-poliki herria atzean utzi dugu. Koridok Saridagen mendien paisaia atzean dugula. Mama da espedizioko burua, beti zaldi zamari baten ardurapean. Bestea Moukak gidatzen du. Mouka gidari berria da, bata ordezkatzera etorri dena, zeina etxera joan behar izan baitu bere amaren osasun arazoak direla eta. Mouka, 24 urteko gaztea oso irribarretsua da. Mamarekin kontrastean, oso gutxitan egiten baitu barre honek. Zoritzarrez zerua azkar ibiltzen da,
estepako paisaiak ekaitzaren ikuspegi zabala eskaintzen du. Hemen ez dago aterperik euriaren kontra, beraz, pontzoak jantzi eta aurrera jarraitzea beste aukerarik ez dago. Darja depresioa ezegune handi bada, ibai eta aintzira ugariz beterik. Haranean zehar, ehunka aintzira txiki sakabanatzen dira. Eta zaldi taldeak zeharkatzen ditugu. Estepa maigabetan sakabanatuta bizi diren darjat artzainenak dira horiek guztiak. Han eta hemenka, paisaia maigabearen artean bizi dira darjat artzainak, gerretan edo zurezko etxe txikietan. Oraingoan, ibaia sakonagoa eta maritsuagoa da. Zaldiek zalantza egin dute ur lasterrean murgildu aurretik. Indarrez ezten diogu bridei, urak belaunetaraino estaltzen gaitu. Mamak eta monkak laguntzen digute. Euria egiteari utzi dio, gure zaldiek indar berrituz ekiten diote trostari, eta zaldien erritmoak lurrarekin nola lotzen gaituen sentitzen dugu. Urratz bakoitzak haranaren barrurantz garamatza, denboratik at dirudien leku urrun eta zail baterantz. Esteparen handitasunak ezusteko ikuskizun batekin harritzen gaitu. Are asko duna erraldoi bat, uraren eta belardien mundu honetan harrapatuta. Potsi izena jarri dion nire zaldiari. Pizka bat nagia da eta beti atzean geratzen da, baina nik ez dut etzi, eta ausardiaz behin eta berri saiatzen naiz galopean jartzen. Nik nire zaldiari putz ditu diot. Ondo ulertzen dut berarekin. Beraz, erraza da erritmo perfekta aurkitzea. Azken galopaldi hauekin amaitu dugu gaurko ibilaldia. Mamak estepako erdi-erdian leku bakarti bat aukeratu du kanpaldia egiteko. Zaldia desentilatu eta bazkatzera eramaten dituzten bitartean, guk lehenik mamaren eta moukaren denda muntatu du. Gero gurea. Mongoliartea edateak indarrak berritzen dizkigu afaria prestatu aurretik. Eguneko azken argia gozatzen ditugu afari beroa eskuetan. Errutina xume eta gozo hau gauero errepikatzen da. Goizeko 7:00 lehen argiarekin esteparen erdian esnatu gara. Aurreko egunetan ez bezala, gaur eguzki bikain batekin hasi dugu eguna. Egun sentiko eginkizun nagusia guztia jaso eta zaldien gainean kargatzea da. Kanpalekoak kaosa dirudien arren, errituala beti berdina da, eta minutu gutxien barruan guztia dago bere lekuan. Mamak eta maukak erritual baten zehaztasunarekin banatzen dute zama. Larruzko zinta bakoitza trebetasunez lotzen da.
dena bere lekuan geratzen dela ziurtatuz. Baina ez da lan erreza, 3 pertsona behar dira. Bik indarrez lotzen duten bitartean, 3. zaldiari utzi behar dio. Zaldia urduri mugitzen baita zintaren presioa sentitzean. Talde lana da, eta keinu bakoitzak balio du. Eta horrela, beste bidaiagun bat hasi dugu. Natural. Hemen ez da egindakoa bezala Euskal Herrian. Hemen da soka da. Soka hartu eta ipurdi hau. Nire zaldiari izutu izena jarri dio. Bere izaera urduria eta koldarra dela eta. Adi gidatzen dut, etengabe erne. Oraindik ez dugu elkarrekiko konfiantza erabat eraiki. Mama eta muka une lasai hauek aprobetsatzen dituzte mugikorrak begiratzeko. Naiz eta misterioa izan zer ikusten duten, hemen itxuraz estaldurarik ez baitago. Hala ere, bakoitzak 2 zaldi gidatzeko gai dira aldi berean. Fermintxo, zama zaldia, solte doa. Noizean behin burua usteren bat edo beste ematen digu. Nire zaldiari ezin geldi deitu diot. Izena ezin hobeto datorkio, bere indarra eta aurrera egiteko grina direla eta. Aldiz lagun leiala eta noblea da. Baina bere energia neurri gabeagatik batzuetan arazoak ditut. Bereziki, ibilian grabatzen saiatzen naizenetan. Gaur, berriz ere, estepako paisaiek, ibaiek, urmaelek eta atzeko saian mendiek, ger eta etxetxo sakabanatuekin batera, ez digute utzik egin, argazkietan harrapatzea eskatzen digute. Goiz erdian, Sarjin ibairi iritsi gara. Eta bere ertzean geldialdia egin dugu baskariarin bat hartzeko. Altzairuzko xaflasko zubi flotagarria korrontearekin kulunkatzen da. Mugimenduak zaldiak eskatu ez ditzan, oinez gurutzatzeko eskatu dugu mamak. Geroago, artzain familiaen asentamendu txiki batetik gertu pasatzean, atsedena hartzeko eta agurtzeko gelditzea erabaki dugu. Jose, matxa bajatu da. Oso, ondo. Ger tradizionala ordezkatu duen egurrezko etxe txikian sartzera gonbidatu gaituzte. Abegikortasuna funtsezkoa da mongoliar kulturan. Agurra Sanbanu da. Harrera egitean, ohikoa den legez, emakumeak jakiak eta edariak eskaintzen dizkigu. Te beroa, ogia eta gazta. Dena eskuz eginda, etxeko produktuekin. Oihalez egindako etxe portatiletik zurezko etxera aldatu arren, barrualdeak ger baten esentziari eusten dio. Dena berogailu zentral baten inguruan antolatzen da. Berogailua simaur lehorrarekin elikatzen da, bai espazioa berotzeko, bai janaria prestatzeko. Gizonak mendebaldean esertzen dira, emakumeak berriz ekialdean, etxeko lanak egiten diren lekuan. Mama eta muka, Duuji izena duen nagusiarekin hitz egiten ari dira. Guk parte hartu ezinik, baina jakin minez eta ikasteko gogoz begiratzen diogu guztiari. Hitzaldiaren une batean, Duijik kontatu digu
uda hemen pasatzen duela, baina neguan reintxinkumera joaten dela familiarekin, han baldintzak eramangarriagoak direlako. Argazki hauekin agurtzen ditugu Digi eta bere familia. Eskerrik asko. Arratsaldeko beroaren pean jarraituko dugu gure bidea. Gainditu behar dugun mendia aurrean dugula. Baina aurretik, zubi flotagarri berria zeharkatu behar dugu. Oraingoan egurrezkoa. Zaldiek ere sumatzen dute beroa, eta burua gora eta bera astintzen dute. Bidaia deserosoago bihurtuz gure esperientzia eza dela eta. Erritmoa motela eta monotonoa da. Beraz, matematika errepasatzeko aukera aprobetxatzen dugu. Bederatzi bide biru. Bederatzi bide bi. Vale. Oso ondo. Zamano. Mendatearen goialdean obo bat aurkitu dugu. Alegia, tumulo bat, harriz, adarrez eta behi buruezurrez osatuta. Simbolo sakratua da Mongoliako tradizio xamaniko eta budistan, bidaiariari estuki lotuta. Naturako espirituei zuzenduta, eskaintza eta ritualak egiteko erabiltzen da. Baita bidaietan babesa, zorte ona eta arrakasta eskatzeko ere. Mamak eta maukak aholkatu digute 3 buelta ematea oboaren inguruan orduaren noranzkoan, eta zaldiaren hile batzuk lotzea eskaintza gisa. Ohikoa da beste eskaintza batzuk ere ustea. Hala nola, harri bat, zapi urdin bat edo kadaj, hemen deitzen dioten moduan, vodka botila bat edo tabako pixka bat. Beranzko bidean, paisaia infinitu berriak ditugu zain. Baina gehien harritu gaituena eta pozez bete gaituena, gamelu baktriar azkeen talde honekin topo egitea da. Zaldiak gelditu egin dira, beren egarria asegabe jarraitzearen aurka. Lasai hartzea besterik ez dugu. Edan arte itxaroten dugun bitartean, bertako lasaitasunaz, uraren murmurioaz eta haizeaz gozatzen dugu. Bat-batean, motor baten soinuak lasaitasuna hausten du. 2 mutil ibaia gurutzatzera abiatu dira, sakonera aztertu ere egin gabe. Beranduxeago, 2 neska motoan heldu dira. Duda egin gabe, ibaira salto egin dute adorez, baina trebetasun handiaz maniobratu dute motoa uraren eta harrien artean. Azkenean, bidaia egun luze baten ondoren, mama eta munka kanpatzeko leku ezin hobea aurkitu dute. Baso ostotsu baten ertzean eta ibaiaren ondoan, tokia guretzat egina dirudi. Uraren hotzak, korrika eta ostoen susurrak haizean melodia lasaigarri bat sortzen dute. Naturak berak ongietorri egingo baligu bezala. Honena da baino freskagarri bat hartu eta garbitu ahal izango dugula, egunetako trabesiaren ondoren. Aulkiak kendu orduko, zaldia erortzen utzi eta hankak airean iraulkatzen da. Egun luzearen ondoren lurraren kontra azka eginez gozatzeko. Horrela hasten da, gure eguneroko kanpaldi errutina. Zaldia izama kendu, zutarako egurra bildu, tea edan, afaria prestatu, eta azkenik eguna itzali eta estepa izarrez betetzen den momentu magiko horretaz gozatu. Bosgarren atalean jarraituko dugu, etzazu galdu.